Bizkaiko bihotzean eta ia itsasoaren kresaletan jaikitzen da Oiz mendiaren bizkarra. Euskal Herriaren iparralderengo lurraldearen behatoki bikaina. Bizkaiko balkoi ezaguna. Burua 1029 metrora daukala. Beñola, Bizkaiko 5 mendigailurretan, suak biztu eta adarra joten zan Gernikako batzarretara dei egiteko. Eta Oiz dugu deiadar mendietako bat. Euskal Herriaren ibilian eta garapenean, lorratz sakona itxidau mendialde honek, antxina, hartzainen larregune eta bizileku. 1000. urte aurretxoan, garapen ekonomikoak eraginda, hazkundea harrigarria loratu zan eskualde honetan, eta leku behar izanak bultzaturik, nekazari eta abeltzain askok mendialdera jo behar izan eben. Holan sortu ziren hemengo baso herriak. Basoan larreak egin zituen hartaldeentzat eta luberriak landu solo lanetarako. Belaunez belauna hasierako kokalekuarek egonkortuz eta sendotuz joan ziren oraingo etxalde bihurtu arte. Bai orduan eta bai handik erora, ibaia izan da eguneroko behar izanei erantzuteko indar iturri nagusienetako bat, burdina joteko, zeinalea eoteko. Urak darabilemen iraganaren ardatzean, orainaren errotabarria, etorkizunera zubia egiteko. Lea ibaia dugu, zubi horren oinarri eta giltzarri. Oiz mendibarrenean jaioten dira Lea eta Artibai ibaien iturburuak, Bizkaiko ekialdeko eta mendebaldeko ibai nagusi bienak. Batak Lekeition isurtzen ditu urak eta besteak Ondarroan. Mendiarteko sakostetan behera, Lea ibaiak itsasoraino eroango gaitu. Geroago aitatuko dugu zan Lea ibarreko udalman komunazgoko 5 udalerrietan zehar. Erakunde horren ekinez eta ekimenez, 2001an, Lea ibaia eta ingurunearen zabalkunderako proiektua landu zan. Gaur egun, Lea ibilbidea izenez ezagutzen duguna. Bengolako ekinbideak ostera, haizearen indarrean dauka bere sorburuko lehenengo jarduna, Oiz mendiaren bizkar gainean jarritako haize erroten eskutik. Bizkaian haize indarretik energia elektrikoa sortzeko egin zan lehenengo parkea, Eolikas Euskadiren ardurapean. Horretarako, 31 milioi euroko inbertsioa egin zan, eta lehenengo faseak 2003an eta 2007an jarri ziren ibilian eta indarrean. Oraingoz, guztira, 40 haizerrota jarri dira. Torreek 52 metroko garaiera daukie, besoek 22 metroko diametroa eta 61 tonako pisua. 850 kilobateko potentziagaz, eta gailur honetan haizearen abiadura bataz beste segundoko 7 metro terdikoa dala jakinda, urteko energia sorkuntza 85.000 etxetarako beharko litzatekeena da. Haizearen besoetan eta uraren altzoan garatu izan da lurralde hau, eta orain Lea ibaiari indar barria emongura jako, uraren joanean antxinako arnasa harturik bizigai eta ikusgai, kultur ikuspegi zabaleko ibilbide turistiko amesgarria. Lea ibarrean bada bihotzean zirrara eragingo deuskun ikusgarrigik, Beñolako burdinolen tirikit daukien oihartzunean, Presakur jauziaren durundioan eta zerresanik ez hemengo herrien bizitaupadetan. Bengolako parke tematikoaren energia berriztagarrien parke tematikoaren proiektua sortu zen, hemen Eolikas Euskadi enpresak Oizko parke eolikoaren ampliazioa dalata, udaletxeaga zeukie bazan hartu emonan ondorioz, ez? Hor, eurek erakuste oskuen, ez dagoela leku bat Euskal Herri mailan energia alternatiba guztiak zentralizatuta dagozena, ez? Eolikoa, euren kasuen, hidraulikoa eta solarra. Horren, udaletxeak hor eukan, urte batzuk lehenago eskuratuta terreno bat, Bengola, terreno entorno natural baten barruan, Lea errekaren inguruan, eta Lea erreka beti izan danez, neurri baten, bai errota edo ferreria ingururako ura manejatu daben erreka hori, niko industrializatu izan den erreka bat, komila artean ikuste gendun igual egokiz esan lehikela leku hori energia guztiok zentralizatzeko. Hemen debate bat sortu zen udaletxe barruan, eta gero neurri baten ikusirik, proiektu horrek hartu ahal zuen dimentsioi eta udaletxe bakarrak izanlik esan arazoak, mankomunidadera pasatzea erabaki izan, aukera gehiago izateko 5 herriren artean, ez?
Lea ibilbidearen egitasmoak aukera paregabea dakarku eskura, giro atzeginean, Lea ibarreko bazterrak eta hemengo abereak eta landareak ezagutzeko, eta batez be, Beñola, ibar osoaren bizigai izandako asmakizun hidraulikoak. Ekinbide honetan, aspaldiko asmoak mamindu eta betiko eskakizunak ehundu dira. Batetik, herritarrentzat eguneroko erabilerarako azpiegitura erosoa egin, eta bestetik bisitarientzat ibilbide aberasgarria taiutu. Lea ibaiak, 21 kilometroko luzeragaz, 82 kilometro kuadroko azalera zeharkatzen dau, iparralderantza, urak Kantauri itsasoan isuri arte. Lea ibarrak, udalerriok hartzen ditu bere altzoan. Munitibar, Aulesti, Gizaburuaga, Amoroto eta Mendexa. Munitibarrek, Arbatzegi eta Gerrikaitz herrigune ez gainera, 4 auzune nagusi daukaz. Sortu zaneko urigutuna 1366koa da, baina izatez, erromatarren garaian be bazan Munitibar. San Bizente Eliza neoklasikoa, Arbatzegiko plazan dago, Beñolako jauregia torretxeari deutzola. Ikusgarria da honen ataria torrearen babespean. Herrigunea, gure baserrietan oidanez, Elizondon batzen da, Elizaren gerizpean. Lea ibaiak, udalerritik pasaueran, Oizmendian sortzen diren beste errekasto batzuen urak be batzen ditu. Lea ibarra osatzen daben udalerrietan, Aulesti dugu handiena eta populauena. Lekeitiotik Munitibarrera erdibidean dago. Erdiaroko herrien egikera dauka, baina ez dauka uri izaerarik. Herria era horretara taiututa egon arren. Aulesti, Elizatea da, berez herrigunea itxura gotikokoa izan arren, estua eta luzenga. San Juan bataiatzailearen Eliza, monumentu historiko izentau eben 2002an. Oso eliza handia da, herri txiki baterako. Errenazimentuko egikera erakusten dau. 16. mendetik aurrera, Elizondoko herrigunea osotuz joan zan eta itzal handiagoa hartuz, jauregiak, plaza eta udaletxea egin zirenean. Udaletxeak 3 solairuko estilo neoklasiko jagia erakusten dau, erdialde osoan balkoi ederra daukala. Aulestik hainbat auzune daukaz. Alandabe, ezin da ikusi barik itxi Santa Eufemia Baseliza ezaguna Urregarai mendian. Handik ezkerretara, Bedartzandiko lepoa daukagu atxbitartean. Leku amesgarria. Irailaren 16an, herri erromeria jatorra egiten da urtero. Lea eta Oiz ibaien bateragunean, astialdirako zelai bat be eginda. Errekondo ur parkea, hondartza artifizial da guzti, ume zein nagusien atzedenerako eta atzeginerako. Lea ibarreko herriek bultzaturiko egitasmo honek Bizkaiko Foru Aldundiaren babes osoa dauka eta 3 milioi euroko dirulakuntza jarri dau. Holan, ia guztiz finantzietan dau. Hemengo herritarren ametsak egia bihurtzeko bidean dira. Azkenean, herritarrentzako azpiegitura erosoa eta erabilgarria egingo da.